Hasi. Egunon, hau Radio Makuto da, eta gaur inbitatu bereziarekin Superman daukagu. Egunon, Superman. Egunon, Antxon. Nola lortu zenuen Superman izatea? Nire aitak bere indarrak eman zizkidalako. Zer da Kryptonita? Harri poteretsu bat. Zein da zure lagunik hoberena? Joseba Zilarte. Non bizi zara? Lehen Kryptonen, baina orain zubi baten azpian. Eta azkenik, nor da zure amona? Ez naiz oroitzen. Gauenzo, Superman! Etorri potito jatera! Ez dut gozerik, txalon pixka bat. Supermanekin hitz egin nahi baduzu, deitu 9-8-8-4-8-4-8-8-8. Eta orain, iragarkia. Abeizteu nahi baduzu, bidali, futbolitza, zazpi-zazpira. Hemen gaude bueltan. Nor zen hori, Superman? Ez dakit. Nola ez dakizula, me cago en los cutos de Valladolid! Txuramona naiz, Josefina, etorri potito jatera, edo bestela zigortuko zaitut, aste bat hariborik gabe. Joan zaitez pikutara, vieja txotxa. Aio! Bueno, Superman, zigortua, Berdin du, alfein berra dauka. Niztek erretzen duzu? Iramonak, Josefinak, porroak ematen zizkidaelako. Ekarri dizut poteitoa, nazkagarria zara! Nor zara zu? Supermanen amona! Eta orain, iragarkiak. €1.000.000 irabazi nahi baduzu deitu zazpi-zazpira, edo bestela bidali milionitza, zazpi-zazpira. Oara, ez zurra da. Iragarkietatik bueltan gara Superman izuzenen elkarrizketarekin. Ama, ze foioia! Amona! Zer egin duzu? Mikroorganismo deszerebratu gutxa zara! Eta zu, homizida psikopata! Bueno, dagoenekoz bukatu da elkarrizketa, orain txiste bat kontatuko dizuegu. Felipa! Berri on bat eta txar bat dakarkizu. Zein nahi duzu, lehenengo? Ona! Ona droga utzi dudala. Eta txarra? Ez dakidala utzi dudan. Oso gaizki! Agur entzuleak eskerrik asko zuen arretagatik, beste egun bat arte.